Eskerrik asko, Hezkuntza Sailetik gogoz antolatu dugun jardunaldi honetan parte hartzeagatik. Bereziki, gaur hemen, zuen ibilbide profesionalagatik, errekonozimendua jasoko duzuen Andereño eta Maizuei. Eskerrik asko guztiei. Gaurko jardunaldia berezia dugu. Berezia eta ondo baino beto justifikatua. Gaur, hemen zaudetenok, funtzio bikoitza betetzen duzue. Alde batetik, gure esker ona luzatu nahi dizuegu. Gure gizarteak zuen lana eta inplikazioa baloratzea, eta aintzat hartzea bilatzen dugu. Baina bestetik, jardunaldi hau aprobetxatuta, gaur egun martxan dauden proiektuak ezagutzeko helburu ere badaude. Baduzue, barkatu. Beraz, zuen lanaren aitortza jasotzeko jardunaldi honetan ere lanera etorri zarete. Eta horrek argi erakusten du zuen lanerako inplikazioa eta dedikazioa. Behin baino gehiagotan, azpimarratu izan dugu, hezkuntza sistema baten oinarrian ondo formatutako eta konprometitutako irakasleak egon behar dira. Beste alegin eta bultzada guztiek jai dute, oinarrizko lehen baldintza hori betetzen ez bada. Eta gurean, bete egiten da, zalantzari gabe. Honegatik guztiagatik, aspalditik genuen gogoa gaurko bezalako ekitaldi bat antolatzeko. Gaur dugu lehena, baina aurreratzen dizuet gure asmoa urtero antolatzea dela. Maizu, Andereño, irakasle, hezitzaile, talde zabala osatzen duzue. Lan gutxi izango dira gizarte batentzat zuenak bezain garrantzitsuak. Familiek haien seme-alabak zuen esku uzten dituzte. Oinarri-oinarritik eta heldutasunera iritsi arteko bidaia luze bezain sensible horretan. Eta horixe da zuen erantzunkizuna duen neurria. Jakitun zarete, jakitun gara, zuen lanaren garrantziaz. Eta gizarteak, naiz eta jakin hori horrela dela, hala ere ez du zuen lana bezar bezala aitortzen. Irakaslearen irudia goraipatu behar dugu. Zuen lana eginez, eta guk, administrazioak behin eta berriz horretan azpimarra jarriz. Horregatik, guztiagatik, batu gara gaur hemen. Nonbaitetik hasi behar genuen eta. Lehen edizio honetan, beherengo mailatik hasi nahi izan dugu. Ekitaldi honetan, irakasle, hezitzaile, guztien lana goraipatu nahi dugu. Hezkuntzako etapa guztietakoak, baina bereziki, haur hezkuntzako Andereñoi, Maizuei, egin nahi diogu gaurkoan aitortza. Gure hezkuntza sistemak zutabe sendoak ditu, eta zutabe horiek hezkuntza sistema osoaren egiturari eusten diote. Zutabe horiek haur hezkuntzan aurkitzen ditugu. Oinarri sendoek ondorengo eraikuntzari ondo eusteko aukera ematen dute. Hezkuntza eredu pedagogikoren markoak berak jasotzen du haur hezkuntzako hezitzaileen figura. Maizu maistren formazioa, perfila, garrantzia. Zuen parte hartze zuzena ikasleen lehen urteetan, ikasle bakoitzaren jarraipena, haien ondoan egotea une oro, bizitzan aurkikuntza berriak eginez, hastea zuen laguntzaz. Gure gizartea mundu globalizatu honetan etengabe aldatzen ari da. Eskarmenturik gehien duzuenak gogoratuko duzue zuen ibilbide profesionaleko lehen urte haietako hezkuntza sistema nolakoa zen, eta gaur egungoarekin konparatuz aurkitu ditzakegun ezberdintasunak. Eta ez naiz bakarrik ikuspuntu metodologiko batetikari. Gure ikasleak jatorri anitzekoak dira gaur egun. Gure ikastetxeak, gizarte bezala, aberastu egiten da beste kultura eta ohiturei tartea eginez. Baina realitate aldaketa horrek hezitzaileen dinamismoa behar du. Egoera konplexuak kudeatzen dituzue. Etengabeko aldaketa bizi duen hezkuntza sistemak, batez ere metodologikoak. Etengabeko egokitzapena eskatzen digu guztioi. Egunero, ikastetxean sartzen zaretenean, mundua deskubritzen ari den umeak dituzu ezain. Dena da berria haientzat, denak deitzen die harreta.
Dena sentitu nahi dute, ukitu, usaindu. Ikasteko nahia dute, beharra. Eta zuek zarete haien helduleku. Badakit zuentzako lan bat baino gehiago dela. Irakaskuntzan aritzeko bokazioa sentitzea oso garrantzitsua da. Baina haur hezkuntzan garrantzitsua barik beharrekoa deritzot. Eta seguru nago horrela sentitzen duzuela zuek ere. Orain, zuek zarete askoren erreferente. Baina seguru nago hemen gauden askok eta askok ondo baino beto gogoratzen dugula txiki-txikiak gineneko gure andereñoren izena. Eta baita, pasartearen bat edo beste, seguru nago. Adin horretan bizipenak handitu egiten dira, eta betirako geratzen dira. Ez da edonolako ardura zuena. Hori horrela dela jakinik. Horregatik, hain zuzen, bizi duzue zuen lana bizi duzuen bezala. Etengabe, hobetzeko beharrez. Gaur hemen, topaketa honetan, aukera izango duzue horretarako. Ikastetxe batzuetan ematen ari diren esperientziak azalduko dira. Ikuspuntu ezberdinak partekatuko dira. Beti bezala, ondo funtzionatzen duena zabaldu ahal izateko eta hobetu beharrekoak guztion artean hobetzeko. Hezkuntza komunitate bezala osatzen dugu. Ikastetxe eta inguru bakoitza bere berezitasunarekin. Aberatsa gara. Gure gizarteak hezkuntzarik garrantzi handia ematen diolako. Familiek irakasleengan, hezitzaileengan konfiantza dutelako. Jarraitu dezagun bidea beretik, indarguneak aprobetxatuz eta ahuldadei aurre eginez. Guztion ahaleginarekin eta konpromisoarekin, orain arte bezala. Eta horretan guztian irakasleak zarete gure arrakastaren giltzarri. Beti izan da horrela, eta beti izango da. Nire aldetik besterik ez, eskerrik asko irakasleoi egiten duzuen lanagatik. Zorionak, zuen ibilbide profesionala bukatu berri duzuen maisu eta andereñoi. Ondo joan dadila jardunaldi hau, eta eskerrik asko. Egun, 12 eskolako horietako 5 eskola. Mailendu hau, horretarako egingo arrazoi. Hasiko gara modu baten, jak esan duak bertsolari den bat botako. Eta gero bakoitzak nahi duen entortzarioari buruzko gure begirada aldatuz, eta baloratzen humanistek aurra heldu txikiak ikustetik aurraren gara.